Aurki ETV baten Caroline. Karo? Baina ez da. Hola bizi biharrare. Eta gainean beti atzetik atakatzen zian. Eta eskerrek erremedioa jarri joten. Desk Starrin Juani Houston. Escort Starrin Kevin Bizkarrondo. Karo, tengo ez ba. Bizita normala? Bale, kafe bat hartuko. Agur! Bueno, eta esaten izan duzela, eskerrak egunien 24 orduz masajistak atentzen, bestela? Aurki ETV baten Kevin Masajista.